irudikatzen baitegu Donostia dela euskararen hiria eta alde horretatik ba euskarazko zirku bat eduki ahal izatea lujo bada, dudari gabe. Gure zirkua ba ahobiziak etorriko dira, baina belarri prestak ere ikusi nahi genituzke eta sentitu nahi genituzke hemen gure artean. Ilusio handikin hasi ginen proiektu hau, ilusio handikin jarraitzen du eta etorkizunean hala izan dadila.